Opa denoi, Gabon, Debrodi dizketan, eta hemen gera, beste partida batean. Gaurkoan txapelketa den irabazlea izan zen, Basurde. Gure komentarista izan den eta laguntza izan den Robot Guillemen aurkarako partida alako amistoso bat edo izango dugu. Eta bueno, komentatzeko gaurkoan Robot ez daudanez, finalean izan genuen Patxi etorri da. Gabon, Patxi. Patxi. Bueno, hementxe gaude, entzuten alonzu? Bai, orantxe, volumena jetxetan haugan eta. Vale, Vale, bai. barkatu. Ez, Bai, barkatu zuk nik jetxi ez da diskuratuta. Gabon zuri prodigi, gabon guztioi, hementxe gaude, finalaren finala nola gaitezetarren edo finalaren zakit. Zer ingo dugu, robotekin? Ba, ikusiko... Galdu iten badu bote ingo dugu game erauntxitik edo nola funtzionatzen du honek? Komentaretzen ez dio utziko, ez? Hori da. Eta bueno, beti bezala, betiko hashtaga, traola game erauntzia lol, eta gero gure Twitterra dira game erauntziarrena abildua game erauntzia, patxirena da abildua patxito _o, eta nirea abildua deprodigy EH. Eta bueno, partida azteko emango diogu, hau izango diogu azteko, bi hauei. Eta, bueno, biak dira 30. nivela, Basurde da plata diviziokoa, jartzen dut ikusteko pikak, abertzen aukeratzen dituzten, eta ero komentatuko du pixa partida nola ikusten. Abertzen aukeratzen dituzten. Basurde nik uste gaurkoan ere, tanke baterantz joko dula. Nik aurrekoan bastante ondo funtzionatu ziren, ez? Bai. Oain, ja kontutan hartu behar du Garen. Aurrean daukana ja ez dela nivel bajokoa, ja beren mailan antzekoa dela, beraz. Bai. Ez da tankea, Ez. Kritiko nahiko potenteak ditu ganplankorrek, ere, momendik ez daude pikak hartuak, gauzak aldatu daitezke. Ikusiko dugu. Robot William oso ofentsibo gealik gabe, Bai. Eta Trindamer aukeratu orain. Ba, Robot, aukeratuta. Trindamer, Basurde eta Robot Guilleme Garen. Trindameroi ultiarekin eta zaila izango da. Bai, zaila izango da katzeko. Zaila izango da katzen. Eta azkenean tanke, Bai, biak nahiko tanke, así que nahiko luzatu daiteke partida hau, tontake egin arren. Aurrekoan ani bat eta Riben bat euki genuen, baina ani horiek behintzat, hainbeste defentsarik ere zeukan, nahiko kasu honetan, nahiko gorrez naiteke bientzako. Bai. Eta bueno, hasiera baten, leheno esaten egin zena, ez? Basurde da 30 nivelekoa, eta plata 4 rankedetan, eta Robot Guilliam naiz eta orain, 30 nivelekoa da, baita ere, baina naiz eta orain rankedetan ez egon, bere garaian, orain dela urte bete ustez esan zula, plata 4 diviziokoa izan zela baita ere, beraz, Robot igual espaldian pixkatibili gabe dago, baina beraz, bestela maila berekoa dira biak. Bai, nahiko parekatu egongo da, eta interesgarria izango da, hori seguro. Hori seguro. Eta bueno, beti bezala 3 minutuko dela daukagu. Minutu eta 50 falta da azteko. Eta arbeira datxo bat botako diogu hashtagari, ze komentatzen nahi da. Bai, joan zaitezte komentatzen Twitter bitartez, bai Prodigi Euskal Herriari, bai niri, eta beti hashtaga erabiliz, noski. Komentarioak, YouTubeko komentarioak bakizun bezala nahiko gaizki funtzionatzen dute, eta orduan... Bai, gaur ere desaktibatuta dago txata YouTubekoa, ze oso bizkidoaz. Eta gainera Twitterra gehi, YouTubekoa zeitzea gehi, askotan unmap gehi ez dakize, ezinezkoa zaiguen beste zeitzea. Beraz... Bai, hobeto Twitterretik bideratzea dena zen, YouTube azkenean... YouTube ondo doanean, zen gaizki doanean jarasak emateitu. Bai, gaur egia zen bildur pixkateukidet zenbait olako gauzetxo atera zaizkit, zuzeneko prestatzean, eta
Arazun bat izango zuen, baina, bueno, Bueno, momentuz nintxego, ematen du ondo doala dana, eraz. Eta bueno, gutxi falta da hasteko, nahiko nivelatuan ikuste, Trindamer hori, gealarekin eta gogorra izango da. Eta bueno, naiz eta Robert Williamek nik uste egian ondo indula, ez? Garenek naiz eta gealik ez eduki, bakizue bizitza oso azkarra rekuperatzen duela bere pasiboari esker, orduan. Bueno, agian interesgarri izan daiteke geal hori sakrifikatzea eta ignite hartzea. Bai, ignite batipat ultiarentzat. Ultiarantzako, Trindameren ultiarantzako, bai, bereziki hortako. Baina ere horrek arriskua daka eta oso ondo timeatu behar da hori. Bai. Eta bueno, aztera da, 5, 3. Eta... Estxegoaz. Kargako pantalla antxe jarriko da. Beti, kargako pantalla jartzen denan, beti beldur badakat, ordenagailuak crashatuko du, jokoak crashatuko du, no se? Bai. Litzake lehenengo aldi, egia esan da. Nik doble izaten dut, emititzen nahi nahizelako, baina bueno. Baina ez, ari da kargatzen. Ados, ikusten duzu hemen basurderen zilarrezko marko hori, Robert Williamek ez daukara, horrek esan nahi maila hori ez daukan, inolaz ere ez. Eta ja musika entzuten dut, robot 181 kargatuta daula ikusten dut. Gelditu egin da, eta ez dakit, o salto emango duen, o... Vale, kargatu da. Zeurenik zaizegoela bion batera. Bai, bion konexiorako, bai. Bueno, a ver, zehazten den bakoitza. Bueno, Trindamerra zida Q-an bat emanez, eta E-an bi emanez. Botak, eskudo doran espata, eta lau poti. Eta robot berriz... Botak, eta nik uste bide berdina hartuko duela. Bai, hon eman dio Q-ari bat, bikoitzari bat eta E-ari bat. Eta momentuz bota bakarrik erositu. Bai, robot basetik irtetzen pixkataratzen nahi da. Cinturón de gigante, Wow. Ja, zuzenean jungo da zinturiarekin tanke egiteko objektuaren bila. Bai, poziorik gabe. Baina bueno, esan dugun bezala, gian bere pasiba horrek aukera ematen dio... Ikusten dugun bezala garen dantzan eta rogunean hori eskatu lehatzen. Eta basurde hor, lasai, esperoan, polo baten alboan, esperoan. Eta hor txedatorkita, eta azten da morroka. Biak, interesgarria izango da ikustea biek nola jolazten duten spin horrekin, bai, garenek, bai, Trindamerek, buelta horiek nola ematen dituen. Hoxe da. Akaso basurdek espina egitean aurrera desplazatu egiten da? Flasha. Flash hori. Ba, ez dakit, arraro izan da inundik ere. Bai. Piskat ezkampo ikusi den, baina, bueno, agian bazuen izateko hartu dute. Eta robot sufritzen ari da, eta ez dauzka poziorik. Bai, iten cinturón de giganten bila junta eta horrek, bueno, pozioak hartuz izana suposatu dio. Basurde presta da hor gurutzeak hartzeko, bizitza gurutzeak hartzeko. Baina ere ikusi nola roboten bizitza nola igotzen den pixkanaka. Gezurra duen arren, pasiba nahiko potentea du garenek. Bai. Baina Trindamer ja 13ko farmarekin eta garen 3koarekin bakarrik. Bai, sufritzen da. Eta basurde ari zaio gurutze inguruan jartzen. Itxoiten. Bai, eta lapurtu dio. Bai. Beraz, robotek bakarra dauka. Atzekoa. Eta ezan bitartez aprotxatu zateko akzio askorik ez dagoela. Zuetareko asko izan duzute urrungo txapelketara League of Legendsikora apuntatuko zeatela. Eta, 5
versus bost ez bada posible, saiatuko garena da kaso egiten 3 versus 3ko mapan egitea, hartara han izaten da normalean linea bakoitzean, bi egoten dira, bi linea, bat goian da bestea behan, eta ero bat egotea jungleatzen eta tankeatzen, beraz, irutu zait egokia izan daitekela. Bai, 3 versus 3ko taldeak ematen baldin badira, bai, ondo egoke. Bai. Eta robot ikusten dugu errekuperatzen hasi dela osasuna. Bai, hala ere ezki pasatzen nahi da, Bai. Ezki pasatzen nahi da, farma pixkat atzetik dabil. Eta, bueno, nivela ere pixkat horretu gurutzea, ondo ina. Bai, eta biak ultia daukate jada. Ikusten dugu. Vale, robot oso hori da osondatuta. Eta ikusten ditugu oso lasai ez. Agresibo jokatu gabe. Bai, nik uste azken finean dela bien estrategia. Pizkanaka, bueno, ez agresibo jolaztea, basurde komodo dago farmeatzen, Bai, arazo gehiegirik gabe. Eta hori den bitartean egoera, nik uste farmeatzen eta pixkat mid-late hori biztea eta biak ja benetako tanke bihurtzea, tanke bihurtzea, nahiz eta hori, Trindamer, nahiz eta tankea izan, kritiko eharra jote ditu eta velocidad atake eraiki egin da, interesgarri izan daiteke. Eta farmean oraindik ere robot pixkat atzetik dabil. bai. Erdi hortxe. Hala ere, bueno, dirudi pixkat remontatzen hasi dela, gurutze hori hartuko du. Eta bueno, nahiko lortzen nahi da basurde, spinner egiten duen bakoitzean, roboten bizkarrean jartzea. Bai, Eta nik uste hori robot pixkat lekuz kanpo uzten duela. Robotai 8. nivela. Eta farmean, bueno, pixkat robotai dela. bai, errekuperatzen. Bai, berotzen. Zurde daukena akaso espinean, atakean txarra, dorre azpian ezin duela egin ze gehiegi sartuko litzatekelako. Bai, Aldiz, garenek egin dezake, kontrolatu dezakelako. Eta robot ikusten dugu zendatu dela pixkat, atzeko gurutzearekin. bai, robotek, bueno, bere behar egoera horretan, hartzen gurutze guztiak kontrolatzen saiatzen ari da, eta hori da montazen baduna, Eta egiten duna da rusheatzen utzi, Trindamerri, eta dorre aspiratorretagoan orduan farmatzen du. Eta ikusten ditugu bidean poro pila daudela. Erregerik aterako ote da, ez dut uste. Ez. Ez dut uste. Ondo, garen horrek kua erabilita, dakizuen bezala, eraso gogor bat jotzeaz gain, ku horrekin, eta silentze bat egiteaz gain, abiadura egiten dut, eta ies egiteko tresna bat bada. Garen nahiko, pixkat mantxoa den arren, ku horrekin ies egiteko aukera ematen dut. Eta Robert William gurutzearen zain. Gurutzearen zain eta galdu egingo du alere, ez? Ez, azken ez dioken du. Basurdek. Orain bai. Hartu beharra du, berak hartuko duelako, bestela robotek. Eta dorrea pixkat jetxita bizitza. Ez asko, baina, bueno. Gutxienez, basurden dorrea ikutu gabe dago. Roboteren aldiz pixkat ikututa. Baina, bueno, ez da oraindik erabaki horra. Baina robot pixkat atzetik gelditzen ari da farmean, Bai, orain bai. Gehieko diferentzia horrekin, bueno. Orain mairu, baina.
13 ala ere, bueno, 10 diferentzia horrek eingo du, ez guain momentuan, basera itzule ezin diren enean, baina gerola lehenengo kila ematen denean, bai, zuala. Eta hor nola jizten da. Ultia, gehala, lortuko aldu robotek, bai, ez. ultia bota duzeak. Hala ere, robotek batu ignite daukala. Bai. Baina arriskutua zen hor dorre azpira sartu horko behitzun burrukaitera. Eta ez. Gaina ignite hori menos bezala ondo tineatu beharra dago eta bueno, lehenengo benetako arriskuko borroka eta nik uste Robot Williamen alde atera dela, nahiko ondo. Bai. Nahiko ondo atera zaila. Ultia erabili dute biek ala biek. Hala ere, basurdek ultiaren cooldowna txikiagoa da eta lehenago eukiko du. Etxo gutxi gora bera bikoitza da. Bai, horrelako zerbait izango da. Garenena da 114 segundu eta bestearena 89 segundu, beraz 21 segundu lehenago. Eta farmean robotek lortu du borroka horrekin, push horrekin bai. Piskat berdintzea. Nik uste robot nahiko taktiko jolastra dela nola esatearren, hau da saiatzen ari da kontrolatzen gurutze guztiak. Agian hasieran behar batengatik, baina kontrol utxagatik. Bai. Eta baina izago negatzen farma hori. Basurde hori. Eta dago gurutze azpian jarrita, hori da, ez usteko. Gurutzak hartzen. Hala ere, ez gaztu behar Trindamerek ere badaukala furia horrekin sendatzeko aukera. Hala ere, ez da garen egin sendatzeko bide kontinu hori, ez. Zera indu basurdek ondo. Bai. Trindak ja ultia badauka. Bai. Garenek oraindik falta zaizkio. Eta slow horrekin jokua duki dezake Trindamerek, basurdek. Saltu iten duen roboti jokua duki dezake. Oraingoan gurutzea beretzat hartu du basurdek. Eta robotek hori hartuko du segurenik. Edo, ez, ondo. Basurdek atzera argi ikusten. Robot pixkat dorreari mandio. Bai. Bai, ku hori aprobetxatu dorrea emateko eta pixkanaka bere dorrea urbiltzeko azkenean. Eta garenek farm aldetik, desberdintasun hori nabaitzen da. Bai. Garenek esaten joan selekzionatzea lortzen baet spin hori maksimizatu du lehenek eta gero kua inteligentea eskudoa ere pixka defentsibago jotzeko maksimizatu liteke, baina farm aldetik eta horrekin spinarekin oso abantaila handia lortzake. Ikusten dugu nola berriro ere atzea hartu dion, ezkar hartu dion. Bota du ignitea. Eta hilko da... Ez, eta kontuz, Garen. Garen, ufa! Nola gelditu dian biak. Bai. Nola gelditu dian biak, ignite hori pixkat goiz bota du, egia esan da. Bai. Egia esan da, baina segundo baten gatik, segundo bat baina gutxiko. Eta hor txikoa, bitu Garenek nola errekuperatzen bizitza. Baina gehala dauka, hemen beste gurutze bat dauka gainera. Eta... orain izan dezake lehenengo heriotza, biak oso... Bai, orain basurde, ikuste... basurde, baina robot ere hortxe dabil, Biak gabiltza ja bizitza ia erdiarekin. Akaso basurdek orain daukana da... ultia lehenago lortuko duela. Bai. Robot baino, eta aprotxatu ezake segundo hoietxek ultia daukanean zeiteko.
Gareni atakatzeko. Bai, momentuz robot zentratzen ari da gurutzeak hartuz. Eta 28 segundu falta zaizkio ultia errekuperatzeko. Trindari. Gurutzeagatik borroka. Bai. Trindak handik ez daka. Eta flasha gastatu du. Bai. Eta Garenek orain flasha hauka, eta gastatuta. Nik uste agian hor bi eta labiek ez zutela eragin. Eta kontuz, flasha. orantxe dauka, 5 segundu ultiarentzat, Trindak, eta robot oso zea dago, zaurituta. Kripen golpe batzuk jaso ditu eta amaritu inda. Hala ere, robotek segituan dakaia 8 segundotan ditu ja ulti hori. Así que benetan, hau izan daiteke lehenengo killarren borroka. Ikusiko dugu. Ez, nahiago dutela Segurura jo. Bai, robotek nahiago du pizkat gehiago sendatu. Eta basurdek ere, bai. Parte honek itxura dauka luzera joko dula. Bai, bueno, momentuz behintzat biek pizka pasibo jolasten nahi diala. Nik uste lehenengo eriotza momentutik aurrera. Bai, azkartuko da. Azkartu ingo dela eta hasiko dela ja... Ze bakoitzak Trindak 6.000 urre dauzka gastatzeko, eta Garene berriz 5.000 eta 500 orantxe. Asko da. Biak ultiarekin, agian robotek pizkat goiz botadu, ala ere, bueno, basurdek nahiago du atzera jo. Eta arriskurik ez pasa. Basurdek oraindik ultia ez du gastatu, eta Garene bai. Bai. Hor, osasunana, zein dio, kendu dio. Baina ez, Basurden dorre azpian ez du nahi borroka egin. Ez, eta ondo iten, nahiago du ala ere agroan sartu da. Eta farm atletik, ufa, robot pizkat atzean nahi da gelditzen, Bai, 20 azpitik doa, eta 2 azpitik. 10, bitu, 25, segundoko 25 bizita errekuperatzea ditu robotek, Garenek. Eta hori nabaitzen nahi da bastante, bastante. Bai, ja kasi osori dago, osasuna. Bai. Eta ja gurutze hori hartzen baldu ez eta pixkat atzeran daukan, gurutze hori hartzen baldu badu, basurde erdia baina gutxiago daka bizitzaz, eta Garenek da osorik. Eta Igniteare badauka, gainera, orantxe. Bai, bien flashak oraindik ere cooldanean daude, zuzerako joko du. Baina Trindak ultiarekin dagoia da. Ondo indio, osasunak errekuperatzeko. Eta ikusten dugu, ja, Basurden dorrea gehiago daula kaltetuta robotena baino. Bai, robotena, laureun bat, 600 bat puntu galdu ditu. Eta, robot ondo presionatzen, ondo presioa egiten Basurderi, atzera jondadin, eta lasai farmeatuz dezan. Eta etengabean gurutzeak hartu, eta berriro. Lelena hiltzen dena, eukiko du erosketak egiteko nahi duen guztia. Bai. Zehase dirupila egiten ari denen. Horrek, bestea, erosketak ondoren itzultzen denean, horrek diferentzia Bai, kriston diferentzia zango du. Eta robot, nahiz eta farmean atzetik egon, lortu lehenago igotzean azazpigarren nivelera, eta initea sartu jo. Goiz, oso goiz, eta ez, baina ultiarekin, eta Ignite hori... Eta aina gehala zaukantzeak, Trindak. Bai, Ignite hori nik uste eta pixka... orantxe gastatu du, gehala. Hor gelditu da. Baina oso tankea, dorrea jotzen dio roboti eta ez dio zerrei. Igualtzaio. Dorrea jota jazta ja sendatu da berriro. Basurde orain ultiarekin. Baina robotek nahiago. Eta robot dorrea eri zentratuta. Eta bota egingo du. Eta kontu sakatu izake orain. Ez ultia dauka. Bai. Ultia dauka hondik Trindak. Baina kenduko izkio bi zendatzekoak. Bai. Robotek berez ez du behar, baina bueno, jokaldi taktiko bezala interesgarri izaiteke. Hori da. Eta lehenengo dorrea bota dute, baina handik ere jorez da hil. Ez? Oso pasiboki ari da jolazten.
arriskurik hartu gabe. Agian robot pixka eta agresiboa jolasten ari da momentu honetan. Bizitza bere pasibak, garenen pasibak aukera da ematen dio. Badaki robotek egia zan, baita ere, orain akatzen badu bestea, basurde, txengo diola. Objektu asko erosita etorriko dela, eta horrek ere bera kaltea suposatu. bai, gero bere kalterak izan dezakela, beraz, akaso saiatuko da botatzen bigarren dorrea ere, lehenengo kill gabe egon gabe. Eta ulti hori, flasha fortzatu dio, berak ere flash ofentsibo hori, ala ere Trindamerek ez. Eta robot ibiko da, ez? Basurrek nahiago izan du atzera jo, ultia erabili du eta bazekien ultirik gabe, agian robotek aukera dukela bera hiltzeko. Ja, bueno, robot gurutze guztiak hartuta. Eta itzuliko da. Berriro buelta, benetan ikusi izazu, nola sendatzen den garen hori, eskandalosoa da. Benetan eskandalosoa da. Seguronek egingo du gainera tankea eta gainera bizitza askora egingo du. Hori bai, kontuzile ibili beharko da, Trindamerrek ez egiteko hoja del rey arruinado. Ze hoja del rey arruinado egiten duna da bastante ondo juten du egiten bat, eta bat aurkariak bizitza asko daukatenean objektu hori oso ona da. Bai, bere aktibak egiten duna da bizitza kendu. Bai, Basikamente. bizitza maksimoaren, aurkarian bizitza maksimoaren 10% kentzen du. Eta mentxe, ala ere esan barrago, robot partida oso farmetik atzean jondera, nahiz eta partidan kontrola gana. Bai. Farmetik eta diruan ere, atzetik da bilela, eta horrek agian, ez orain, baino erosteko momentuan. Bai, ze ja 500eko aldea dago, eta 500 da objektu bat. Ez objektu oso bat, baina objektu tarteko bat, pieza bat. Trin berria eta basurde lortu hartzea gurutzeri. Robot iritsi da, ez, baina nahiago du. Ez eta ziritsi, behintzat lapurtu gurutzeri eta presionatzen jarraitu. Alkarri ematen, eta orain bai, ignitea, ez, goizegi. Nik uste, robot pixkat goizegi ari dela botatzen, ez ignitena ulertzen zaila dela tineatzea justo noiz bota, baina ulti horiek nik uste pixkat goiz ari dela botatzen. Gurutzeri robotentzat, atzeko ere hartuko du. Akaso beto ingo lukena da, ignitea lehenagotik bota, eta gero ultia aprobetxatu bestea Trinda ultian dagoenean golpera kentzeko osasun guzti hori. Baliteke. Ze, dakizuenez robot, garenen ultiak aurkaria zenbat eta osasun gutxiago izan, orain ordun eta gehiago kentzen du. Hortaz, zenbat eta berandu hau bota ultia, berez hobeto da. Baina, Ala ere azken finean ulti horrek egiten duna da, basurderen bizitza, Trindaren bizitza asko jetxi eta behartu ultia botatzera. Hori da, ultia botatzea bai. Eta dorrea ikusten dugu ja eren bat gutxienez badaola gaztatuta, robot dorreari matea. Pixkanaka, badaki minion horrekin duen kaltea, ez dela ezer. Eta sendatzen dena exagerazio bat dela. Bai. Eta berdintzaio ja dorreaz. Uste pixka gehiagizkoa izan dela, lortu gu horrekin iaz egitea. Hala nik uste pixka gehiagi tankeatu duela hor. Eta horrek, guantxe, faktura pasatuko dio, akaso? Sendatuko da, eta gainera ultiare badauka. Iritsiko da, bitu. Eta iritsiko denerako ja bizitza osoa dukiko du da. 28 sendatzen da segunduko. Segunduko edo horreta sortzi asko azetzen dira. Granitea oaindik ez dago. Ez, gea da. Eta basurrek atzain bardu ezin du robotekin. Hala ere komentatzen duguna, robot
gero eta atzerago dago farmean. Bai? Naiz eta partidaren kontrola eraman, naiz eta, bueno, pera izan ofentsibo jolasten ari dena, farmean pixkat atzeratu da egiten dena. Eta nark hartuko du geal hori, Robotek hartu du. Nola ikuste duzu, Prodigy? Ba, ikusten dut oso pasiboki ari dila jolasten. Alkarri errespetu handia, bakite gainera inbeste denbora pasa ostean hil ezkero denbora asko dela ertetzeko. Dorreakin amaitu nahi dut bai ere, bai? Bai. Baita beak tankeatu. Ezke tankeatzeko errez dauka. Ja dauzka 2006 bizitza. Eta Trindamerrek 10.500 dauzka gastatzeko. Robotek aldiz 10.200. Eta orantxe bai, dorrea botako du, bi golpe, hiru. Eta oin saiatuko da, akatzen. Opa, irumitea 5 segundo do. Ez, baina ez eritxiko, ala ere, ufa. Baina orain, inhibitzaia dauka. Eta partida, galdera bat, partida ikusiko du bukatzen inorrakatu gabe? Oixe pentsatzen nintzen mantxenetan, oixe pentsatzen nintzen. Ignitia kontuz? Uix! Zenbat ditu da? Hori? Bai, hogeita zoze. Eta ezin du erten, basurdek, porque sendatzekoak bazetik kanpo dauzkata. Bai. Eta ikusi beharko du nola inhibitzaia botatzen dion robotek. Eta nik uste ezin duela zer egin, igual dorrea azpian baduela defentsara aukera da, baina super minion horiek etortzean. Eta hiltzen bada denbora asko berko du zain, bestela akaso hobezuen hiltzen utzi eta objektua hartu eta arten. Orain denbora asko ari da galtzen ezertarako ez, beraz hobeto akaso hiltzen ustea. Bai, ala ere galtzen duen denbora hori hilda dagoen bitartean eta berri ere jaiotzen den bitartean agian Garenek tankeatzen badu eta minion oleada batekin denbora edukiko luke akaso. Bai. Nik uste ez da... Ufa! Vale, ufa. Ba, orain robotek ez badu bukatzen, kontuz, Bai, trinda hori aterako da. Trinda hasi da. Hidra boraz erosi du. Bailarin espektral eta filo infinito. Eta greba bertze. Haze lau objetu. Amatxo maitia, Garen horrek. Garen horrek sofrituko duna orain. Eta kontuz, bueno, alde dauka Garenek superminona dauzkala. Bestela, Bai. Trindamer honek puxeatuko du, ze baki Trindamer mapa normalean ere zenbat puxeatzen duen, behin farmeatzen duenean eta split puxerako zeuna den. Eta hor dator. Amen. Eta kontuz ze kritiko jodetzakeen. Atzeren barko bitu. 160ko Pasada. ez, 180ko kritikoko probabilitate hauka, beraz txikitu egin dezake robot. Ikusten ditugu beira. Bitu, Eta txiki. ez daga zerein agalare. Akaso nik genuen akatuko, Ez akatu eta jungo nintzen apurtzen gauzak. Bai, agian ditzake... Porque badakizu biak zuri ez dizula ezer egingo. Eta bueno, Garena ikusten deu Randuin, mazo helado, rostro espiritual eta capa de fuego solar, vale. Tanke eta ultra tanke. Bai, tankea AD full AD baten aurka. Bai. Full AD, osea, kritiko. Eta ikusi dorra nola erotzen den eta inhibitzaia ere, bai. Emango jo denbora, bai. Azkar badijoa, bai. Nik uste emango diola. Eta orain basurderen alde jarri da partida, Ez dakit zerk edukiko garrantzi gehiago. Garenen bizitzak o basurden minak? Bai. Ez dakit. Garenen 4.200. Eta bueno, Patxirekin konexioa galdu duen momentu baten, baita ere emisioarena. Patxi,
Bai. Momentu baten erori da konexioa, eta itzulea, eta ikusi dugu nola robotek akatu duen, eta partida hortxe egon da. Bueno, basurde ateratzen nahi da, baina Hala ere... kontuz, Garenek bizitza horrek... Bai. Ufa. Garenek saiatuko du. Ez, eredikoa, bai. Eta hain basurde defenditu behar du. Defenditu eta alduen azkarre speed push hori egin, 40 segundu dauzka. Eta nik pertsonalki ez dut uste denbora edukiko duenik. Ez. Entzat zaila ikusteet. Akaso ez litzake ideia ona... Bai, saltatuen bergo lituzke minionak eta zera gehin. Hori da, bera bakarri joan... Inibitzailea puzkatu. Bai, akaso ideia ona nitzake. Zakit? Saltatu eta gero itzuli defenditzera. Hartara bakizu momentu bat iritsiko dela. Minionak aterako digala eta bueno, Hori. berdin doango dela. Denborate izango dela, zuk eukiko zula, baina iristen da, bai. Eta Garen, oen txertetzen. Bai, Black Cleavera, eta inibitzailea apurtu dio. Ba, ez da bukatu, ematen zuen baetz, baina ez, justu atera da. Zabukatu eta fijatzen bazate, Garen horrek bizitza estakeatu ondoren. 4.500. Bizitza barra bakoitza, nire behar txikiko azkazala baino txikiagoa da. Buah! Ufa, ala ere... Nola sartu dio hainbeste. Ala ere... Kontuz hor, Ez daka precisamente alde gutxi Garen horrek, Ez. Eta guantxe robotek ez dakit zertan da behien, baino inibitzailean akaba jo barko luke, zuzenean. Bai. Hori bai. Zuzenean. Hainbeste bizitza nola kendu dio. Kritikoa izan da, akaso? Akaso bai, ez dakit. Bueno, Garenek, honek ez daka eskuskoa, banan-banakoa... Kontuz, horge super minimak hor daude laguntzeko. Ultia daka, Eta ez du bota behar izan, nik uste ez. Eta hain puxeatu beharko luke, a muerte esaten dena irabazteko. Bai, Ze gaina inibitzaia bere alde dauka, basurdek, eta geldi geratu da. bai. Jesus ba? Arazoen bat eukiko du akaso? Gelditu da hor, arraroa. Bai. Arraroa dorreetaraz jutea. Bon, ez dago ez Trindamer tankeatzeko. Ez daka bizitza... Garene bai, baina... Ez, zeak. Eta 12 segundu ateratzeko, gutxenez bi dorreak, ez, baina dorre bat botako dio, zeuruenik. Nik uste dukiko dula... Bat bintzat bai. Bueno, bai, bi dorreak ere bai. Naiz eta robot ertetzen den. Bai. Eta honen superminionekin dauka. Eta inhibidore hori botako aldu, flash hori, eta flasha defendatzeko lortuko aldu. Buah! Ulti hori! Eta kontuz ez, superminionak. Superminionek bere lan egin dute. Zer roboteka hainbeste ez du jotzen. Eta beste potolo bat dator. Beste potolo bat dator hori. Ufa. Baina robotekin entretenitu dira. Robot ez da hilko, hortik Ez. hilko. Eta robotekin entretenitu direlako superminionak, bestela... Berak tankeatu dilako osorik eta arazorik ez dakalako hortako, Ala ere ulti hori eta flash horiek amatxo maitia. Bai, Trindamerrek joumu erosi du. Nik akaso erosiko nuen Hoja del Rey arruinado. Bai, igual bai, ala ere... Garen honen aurka oso ondo etorreko litzateke. Hainbeste bizitza ez takeatuta. Ze bizitza ez takeatzea ondo dago, baina... Armadura eta ere asko dauzka, baina... Jomu horrekin ikuste bilatzen duna da batez ere... Atake basikoak gero eta azkarra goitea. Baita. Gero Bai. eta gehiago goiteko. Bai, eta ikusten dugu. Trindamerrek daukala 170ko kritikoa, gero hori hasi egiten zaio, gainera furiarekin. Eta velocidad de ataque dauka 1,57, beraz nahiko altua. Ditu nola basurde hor. Bai. Roboten zain. Ze hain dezake, Backdoorra hain dezake. Bai. Eta egitera doa, seguruenik. Egitera doa. Bai. Itxoiten nahi da hor. Lasai askoan. Roboteza konturatu hendik. Ez dirudi konturatu denik. Eta jabiatuko da. Ez, bai.
Bai, eta robotendik ez da konturatu? Konturatu da guantxe. Backdoorra, konturatu da. Eta gaina, bakik ez daukenez. Tirindak lortu du, eta sekulako backdoorrarekin, amatxo. Bai. Basurde, ex-basurde ditu. Bai, ex-basurde. Bai. Basurde, no? Bai. Guau, bikaina. Bikaina bien partetik, Bai. Bien partetik. Garen horrek, benetan, harritu egin nau. Bai. Beti bezala? Gigi. Eta basurde flexioak egiten. Eta, bueno, hau izan da guztia. Partida nahiko diferentea txapelketan ikusi gutu netatik. Bai, uste nabaitzen zela bien arteko maila antzekoa. Antzekoa ez zela hain desberdinak ere. Bueno, Robot Williams ez dago rankeatua, baina hortxe biliko dira, nik uste. Bai. Eta benetan harritua, garen horrek nola hainbeste bizitza estakeatua, oraindik ere, Bai. Trindamer hori hiltzeko gaitzan, Pasara bat iruditu zait hori. Bai. Eta, bueno, ostra. Ez dakit, backdoorrana hain da gauzerra arraroak guretzat. Bai, benetan deskolokatotzen hori. Bai. Uste nun beste gabe hor zain zegoela, trampa bat iteko edo. Karo, ez dezu pentsatzen hor backdoorra ingo izunik, ez? Eta... Pentsatuko zu, bueno, hila zegoela, o erosten aizala, o... Nor daki? Eta gero ixe, zeana kritikoak, kasi trindak golpe guztiak kritikoak ziren. Baina robot hainbeste sendatzen zen eta hainbeste bizitza zauzken, naiz eta kritikoak izan, pila bajo hortziola. Ikusgarria izan da, nola, hiru superminion zituen robotek bere inguruan, berari jotzen. Bai, eta zuen bizitzari galtzen. Ez, aguantatzen zu. Sakrifikatu behar izan du. Bueno, erasoan atakean min gutxia goiteko, baina hala ere, nik uste ez dela sakrifizio txarra izan, precisamente. Ez. Eta bero, hau izan da guztia... ez dakit, ikusi du basurdek irazi diola... Ez dakit... Bai izan? Komentatu diezaiokezun roboti edo, sarda dilagian... Skypen? Skypera, eta egin dezala... postpartidan analizi bat. Vale. Bueno, esan dit bideoa grabatu dula eta igoko dula YouTubera komentatzen bideoa, nola jundan partida. Beraz, bere aldetik gauza nola izan diren ikustea nahi bezute, horre esango zute. Bale, esateita faltzera duela, beraz... Beraz, bueno, bideo horretan ikusi barko dugu, zeintzuk izan diren bere... Bai, bere estrategia. Oso gertu egon da robot irabaztetik, ze inibitzailea gutxi-gutxira eren batera olagadu bizitzan. Inibitzailea ez beharko du, Nexoa. Nexoa, baina hala ere hor gehiegi arriskatu da eta hile egin da. Eta, bai. Aldaketa suposatu duena. Bai, basurderen itzulia, parte bulta mandiona. Eta partida nahiko interesgarria. Ni benetan guaindik ere... Bai, backdoorrakin flipatzen nahi, nez? Flipatzen eta harritu gara bola. Basurderi, vamos. Zerbait oparitu barko diogu, zerbait emango barko diogu basurdei, ez? Bai, eskinen bat edo... Bai, gutxien, ez? Bai, trindamer backdoor, badao backdoorren ziagik, eskinik edo? Eskinik, ustez ez. Bestela... Eta, bueno, hau izan da guztia, Patxi eskerrezko hemen egoteatik. Mi esker zuri, Prodigi, hemen usteatik. Bueno, partida interesgarri hau komentatzeko aukera mategatik. Ez da, ezerre, zueire eskerrezko hemen egoteatik, eta baita basurde eta roboti partida hau jokatzeko prestatzeagatik. Eta, bueno, bakizute, partida League of Legendseko txapelketa hau hola bukatu da, amistoso honekin. Eta urrengorako pentsatzen dut, nik kalkulatzen dut urrengo txapelketa izangoela urtarriak 10 ingurura irekiko dela, txapelketa, izkribatzeko denbora, bai?
pasata eta, bueno, entrenatzeko denbora, utzi barko diogu jendeari. Bai, uporretan akaso beste batzuk, beste txapelketan batzuk egiten dituzte, beste jolasetan, baina League of Legends zena ni enkargatuko naiz batipat eta urtarriak amarretik aurrera azterketa amaitutakoan antolatuko alba da 3 versus 3 edo jende asko apuntatzen bada 5 versus 5, zen nahiago gu 5 versus bat montatzea. Hombre, 5 versus 5 bat kasteatu badeu pasada balitzake hori. Bai. Pasada balitzake. Eta bueno, hau izan da guztia, eskerrik asko goteatik, eta hurren arte. Ale, aio. Agur.